daude, bertso saioan parte hartuko duen jendia. Eta, bueno, zuek, hau despedidako jai bat ere bada, zuek azkenengo asteetan egin dozuen lana gaurko bertso saioak amaitu da. Eta, hoize, niri gustoko litzaidake, bai zuen, bai bertsolariak, hemendik zuen etxetara bueltatzen zaretenean, edo bertso saio hontaz gogoratzen zaretenean, oroitzapen atsegin batekin gogoratzen. Bai zuen, eta bertsolariak ere, gogoratu dezatela bertso saioan, oroitzapen atsegin batekin. Egunon denoi zer moduz isasi, zuen kerreke horrek badu nahiko grazi. Naizta zuen gaur biok gu aurkezten hasi, gaur denok zuen gandik nahi dugu ikasi. Eguerdion gazte kuadrilla eta bejon deizuela, esan digute bersola gintzalantzen jardun duzuela. Berso idazten, berso kantatzen baduzuela nibela, espero dugu geureak pozik entzungo dituzue.